Da hizkuntza iragartzeko teknologia bat, egiten duena da, eredu bat da, iturri askotatik edan duen eredu bat da, eta, zuke tekstua idatzi eta berak erantzun egiten du. Adibidez, hasi nintzen probak egiten Donald Atea da Donald Trumpen inguruko eztabaida bat nahi nuen, eta arek erantzun egin zidan. Eta horrelako gauzatxoak eskatu aldizkizu. Izan ere idazle ezagun batzuk gero esaten da beti atzean beltz bat edo badutela, ez? Benetan eleberria edo zeinek idatzi duen, gero haiek izena jarri, ez dakit hau zure beltza izan den, GPT-3 hori. Zuri beltza. Zuri beltza, ze aitortu diozu, berari, egiletzare bai. Ez dakit bien arteko elkarrezketa hori nola izaten da, ez? Burura datorkigu Siri edo dana dalakoari ez, guk esaten digunean, Siri, bilatu hau edo zuk ere antzeko zerbait esaten diozu. Bai, hori da, zuke esaldi bat egiten dozu, eta adibidez, olerki bat eskatu beharrean GPT-3 diseinatu bezadazu, ez dakit, dieta bat 7 egunetarako, eta ez bakarrik hori baizik, eta esaidazu zer erosi behar dudan, merkatari zentru batera ganoa, esaidazu zer erosi behar dudan, ze kostu izango dudan, dena horrelako ariketak egin aldozuz. Eta batzutan asmatzen dut, aste batzutan ez. Alegia, esperimento batzutan okerrera ateratzen da, ze jakin badakigu, bertsolari txapelketaren emaitzarengatik ere galdetu zeniola, eta erantzuna ere halakoa izan zen. Bai, erantzuna, fake izan zen, erantzuna. Ez dago internetera konektatuta, hori bai, da 2021 bateko eredu bat, orduan gaur eguneko notiziak eta ez dauzka. Orduan fakea izan zen erantzuna. Bale. Ze, beste esperimenturik ere egin duzu, esate baterako Samuel L. Jackson jarri duzu ezta, Bilboko gidari amorratu bat bezala, bus turistikoetan eta ibiltzen direnetan, edo Durango azokaren gaineko sitcom bat sortzeko ere eskatu diozu. Bai, eta nik uste dute, gaur egun ez dakite gidoilariak eta horlako tresnak erabiltzen badoazen, baina hasiko dira. Hau da, nik uste dute idazle asko hasiko direla editore lanetan, probak egiten, ideiak hartzen, eta horrelako teknologiak erabiliko dituzte. Eta hori berez zer da ona edo txarra? Ze makinek gizakia ordezkatuko duten momentuak ez dakit beldur pixka bat ez dute diun eman beharko? Bai, ez dakit. Nik filosofoentzako utziko dugu galdera hori, baina uste dute ordezkatu baino, beste aukera gehiago ematen dizkizu. Erraminta bat, tresna bat izan daitekela, ez da? Bai.